Urtero bezala, abuztuan Kantauriko Hiru saskibaloiko txapelketa onena ospatuko da gure herrian. Txapelketa bihar abuztuak 20an hasi eta abuztuak 22ra bitartea ospatuko da, hau da, datorren igandea. Maila guziei irekia dago, baita txikienentzat ere. Hauek, 1988an edo ondoren jaiotakoak, abuztuak 22an larunbata goizez lehiatuko dute. Taldeak laukoak izan behar dira, 3tik 5era onartuko dira. Eta izen ematea eta informazio gehiago jaso nahi izan ezkero, irubebikoitza.zast.es elbidera jo, Turismo Bulegora, Euskalduna Tabernara edo Zarauzko Kirol Elkarteko egoitzara hurbildu zaitezkete. Bestalde eta zenbait gurasoen eskaerari erantzun nahian, Jolasti udalekuak iraileko lehen astean antolatzea erabaki du Saskibaloi atalak. Jolastiko udaleku saio berezi hau abuztuaren 31an hasiko da eta irailak 8an amaituko 7 egun. Eskaintza, 1918tik 2004a bitartean biak barne jaiotako neska mutilei zabaldua dago. Entrenamendu eta aisialdiko jardueretaz osatua dago, astelehenetik ostiralera, goizeko 9:00tik eguerdiko 1:00 bitartean. Ekintzak Gaztelekuan, Antoniano kiroldegian eta Astin burutuko dira.